Etorkizunari aurre egiteko bi modu daude. Geure buruari galdetuta nolakoa izango ote den, edo guk geuk erabakita nolakoa izatea nahi dugun. Ezagutu itzazu Gipuzkoa eredua hobetuko duten herritarren ekimenak. Proposamen horiek proiektu bihurtu ditugu, eta besteak beste honako hauek dituzte helburu. Gaixotasun larriei buruzko ikerketan laguntzea. Klima aldaketaren aurka indarrak batzea. Indarkeria matxistari aurrea hartzea urtzarotik eta gaztarotik. Eta gizarte bazterketako egoeran dauden pertsonak hartatzea. Sartu gipuzkoa.eus/partaidetza webgunean eta aukeratu proiekturik interesgarrienak. Zu, ezinbestekoa zara Gipuzkoa eraikitzen jarraitzeko. Gipuzkoako Foru Aldundia, etorkizuna, orain.